Noizean behin mirariak gertatzen dira, bai. Ozgailua iriki, limoizati bat, membrio pusketa bat, esne pitxin bat, eta sekulako postrea egin dezakegu. Hori miraria da. Gaur beste mirari mota bat gertatuko da, eta ez daka zerikusirik sukaldaritzarekin. Entzuten alduzue. Miraria. Badator miraria. Badator miraria. Bai! Esan dizuet, mirari bat gertatuko zela eta ez, bidia, bi mirari. Haupa Urko, ongi etorri, eta haupa Andoni. Kaixo. Zer moduz? Oso ongi. Oso ondo, sukaldatzeko prest etorri altzeate. Beti prest. Mirari taldeko bikide dia, eta zergatik mirari? Badakit ire abizena... Bai, hori da, mirari gazteleraz da, milagro. Milagro, ez da? Bai, Vale. bai. Eta ire bai, sekiat milagrokin zerikusen babakakela, ez da? Milagroko musika eskola lan egiten dut, bai. Ona, eta horregatik... Bueno, etzen horregatik. Ire abizenagatik izango baina, ez da? Bai. Ados. Eta ze, guain puri-purillan, ez da? Udan sartu zeate, plazaz-plaza ibiliko zeate, ez da? Bai, bueno, baitugu kontzertu mordoska ja konfirmatuta, eta, bueno, lehen urtea da, orduan, a ber, nola doan. Seguru, ondo, jarte zuen giruak inzuek, bueno, badaki gainea laizten San Ferminetan horrengo zeatela, ez da? Gentia daltan jartzen, ez da? Etxean. Bueno, naparrak dia, euskaltzale amorratuak, eta gozogintza ditea aldezu gozogintza zerbait? Eginez. Han bai. Bueno, bai. Bueno, gaur bilak ingo izkilau, inda jan, bale? Perfecto. Bueno, adi lagunak, opil berexiak ingo ditugu, eta aldi berian, ba ikusiko zuen, ze erritmo dakaen hau. Bueno, lagunak, geresi eta mertxika opila ingo deu, bat alde batetik eta bestia bestetik, eta gero ikusiko zuen, kafetxo bat oso beresia. Koreako kafetxo gola kaputxinua ingo deu. Ikusiko zuen ze gauza egarra. Bueno, eta hemen osagaia dakau, gari irina, zenmola, armendolen irina, azukria eta legamia. Eingo deuna da, hauek hautzak alde batetik naztu, eta beste alde batetik hemen dazkau, arrautzak, gurina, esnia, gazta krema eta esentzia vainillana. Hori beste alde batetik naztuko deu, ingo deuna da, mantekila mikrounien urtu, arrautzekin naztu, arrautza pixka eta arrotu, bota gazta, geho esnia, geho esentzia vainillana, eta geho biak elkartuko ditugu. Biak elkartuta dazkaunian, hemen txegarriko deu. Ingo deuna da, jarriko jau papela azpin, pehauta ez gelditzeko, eta ondo jartzeko ingo deuna da uretatik pasa, geho sukatu pixkat, eta hola, uretak dakaunean, nola hola nahiko markatxo gelditzen uretatik pasata, ja bere forma hobeto hartzeik. Emango zio forma, ondo jarriko jau, eta batei, botako zio mertxika eta bestiei geresik. Vale? Geresik, hemen dazkat, behitu, erabili aldezu ezeko lau, geresik, aizurra kentzeko. Oliba ikentzeko ere balio du, vale? Bitako batek, ezurra kenduko izkilo, erditik amostuko ditugu, eta azukre pixkatekin karamelizatu ingo ditugu. Eta gero gainetik botako izkilo batei. Eta beste aldetikan, hauek zuritu, ezurra kendu, laukitxoko atea, beste azukre pixkatekin goxatu, bertan bota, eta gero labian bukatu, atera, eta jan. Eta jateko kafetxo berezi bat ingo dugu alduan. Eta kafe berezia ikusiko zuen. Zergati da berezia, ingo dugu. Uretan, kafe solublia bota, kafetxua prestatu, azukre tanto bat nahi bazue, galdetuko izuet eta gustatzen baizu azukre pixatekin botako jau, baina ez du bihar zergatikan, porque gainetikan, hiru arrauta hauek gorringoak enduko jau, eta gorringoiek ingoitugu arrotu estilakin. Esti pixkatekin arrotu, eta orduan zergatik izango kaputxino bezia, goian neukiko una aparra, izangoa gorringo hori estilakin arrotuta. Gainean jarriko jau geruza txiki bat, gio, kakao hautza botako dio, eta hori izangoa kafia, bale? Perfecto. Eta hau esan da, lanian jarri bergaitu, bale? Venga, bitako batek, a ber, zenek geresiei ezurrak enduko aldiek? Zen oso. Venga, ire kontu. Venga. Vale. Eta bestalde,
I Andoni, jarriko aiz, hemen, boltxo bat emango jat, Vale. eta ingoitukenadek gauza esiak nastu. Lehen da bizingokenaek arrautzak pixkat arrotu, Vale. vale, arrotzekenian krema botako jok, gero esnia, eta ni jungonak hau mikroinean urtutzen, Perfecto. eta ni botako jak gero ja danak ondo dakakenien, hau botako jau, eta esentzilare bai, vale? Vale. Vale. Venga, Oso eta hau ongi. esan da, inberdi lan pixka eta mingaina emane bai, Venga, vale? oso ongi. A ber, txein, ekin, lehenik eta ekin. behin, hau nola egiten da? Vale, bat ingo ju. Bai, mesedez. Erraz. Horrek bakik ezurra erdi jantzekakela, no? Hemen ondo jartzen dek. Ah, vale, justo Hola ahí, jartzen vale. jok. Arrabatuko ik ezurra. Ah, listo, vale, Ezurra mendik ateatzen dek. Eta hau listo sekau. Hau ingo junek, erdibitu, gero azukretan goxatzeko. Vale, Vale? oso ongi. Venga, ire kontu. Vale, fresko-freskua zeudek, Dute, naparrotik etorri berria diala gerexik, Egarra dazkazuean, Landautako... Milagrokoa? Milagrokoak edo ez? Milagron zede, bai, gerexik galanta Bai, bai, zede, bai. mirari, Ah, eske, mirari erra. claro, horregatik. Bai. Eze politaeken pasatzea izenean, daia danak gorritzen ari dianian, Bai, danak bai, bai. loretan daudenian, bai, Bueno, Emango diazu zer? bai, emango jat hemen, irabiatzeko, eta eman eurra, vale? Bueno, hoiek, betu, ja, garbila eskakena eta erditikan nastuta, urko bota Bai. honea, ja, zuzenia, vale? Hauek ja, honea Ah, botatuko vale, nahi, oso vale? ongi. Venga. Guztiak ingo ditut? Bai, danak ingo ditugu, vale? Bueno, eta aldi berian mingaina, eman berdi hau. Bai, Bueno, bai. batkit, zuek musikeroa zeatela gazte garai, ia txikitatikan. Bai. Bakit Andonik, ia, oine zibili bineo leheno, ia tromboia joten hasi zalare, bai? Bai, eta nik Baino, olako zerbait ere. Ire bai, Bai, bueno, hasi nintzen danborrakin, atabala, erraldoiekin joteko, Vale. eta hori laurtekin. Laurtekin, eta, bueno, ja, 8 urtekin edo, atean nintzen ja San Ferminetan txupinazoan jotzen danborrakin. Eta... Odolian dakazu, ez da? Bai, ama musikaria ere, orduan. Vale, oza, Billo Family musikariak, ez da? Bai, biak, bai. Joseba, utxi gora bera horrela edo gehiago? Bai, oso ondo, pixka gehiago arroza, Pixka gehiago, bai, ez? Vale. bai, Ateratzen kolore pixka pixka bat. eta, gehiagi ez. Vale, eta zuen taldean, mirari taldean, noiz sortu da, esan duen bezala, bondela gutxi atea da, ez da, lehen da biziko Bai. diska, labetikan, ez da? Hori da. Bueno, lehen urten buka eralden. Bai, lehenengo diskatea ganun azaroan. Vale. Azaroan bukaeran, gutxi gora bera, pero Durangoko azokara eta joteko. Bikain, Eta nik beti egin izan ditut nire abestiak eta komposatu. bai. Orduan, bueno, banen milen baita ere berromeri talde batean, Bai. Ikitins, Iruñerrikoa, txarangan eta, bueno, Bai. Andoni bezala, beste txaranga batean, ez dakize, eta bueno, azkenean nire... Zoze zuena nahi zen duten, ez da? Zoze Bai, propitua. nire abestiekin zerbait egin den nuen, eta bueno, hasi nintzen jendearekin kontaktatzen, eta jendea ditzen, lagunak, beti. Ze, Andoni... Kontserbatoriotik bai, ezagutzen Andonirekin egon ginen... Osa, biok egon ginen kontserbatorioan Iruñean, elkarrekin ikasten. Oza, musika eskolan, Billok. El kontserbatorioa. Konservatorioan, bai. Vale. Nik perkusioa eta... Eta ni tromboia. Andonik, bai, tromboia. Eta orduan... Eta, bueno, gutxinaka handik eta hemendik eta, pues, pilatu genituen, zera, pues... Zenba gehiago zeate, hemen bi sukaldari honenek etorri zaten, baina zein gehiago sortzen dut aldia. Ba gara, zazpi sukaldari. Zazpi sukaldari. Bikai. Bueno. Ez, Bestia pintxia dira, Hemen bi, Andoni eta ni, tromboia eta Bai. bueno, abeslaria eta abestiak egiten dituna eta. Gero badugu trompeta bat, Iker, bateria, Pope, dela biak diela nire txarangakoak. Vale. Gero badago basujolea, Aitor, horrekin egon nintzela trikitin zen. Eta gero badago piano jolea Maitane. Izan zela trikitin zen abeslari bat, ere? Vale. Osa, dena Danak ezagutzen dena zinatea etxean egia. geratu da, bai. Baina, ze gauza ona, tromboia, pianua, trompeta, gitarra... Hor, kiston girua sortu berdezu, ez da? Bai. Gustora, Badugu. gustora. Zerbait egiteko materiala badugu, bai. Eta, bueno, hortxe gaitza... Ze estilo izango da? Bai, bueno, guengo musikero ditzaizu gustatzen estiloa jartzia, baina Bueno. jendeak ideia bat iteko nondik Ni nahi berdin izaten. Bai, a ber, estiloa da pop estilo bat. Egia da, baditugula batzuk pixkat kaineroagoak, eta... Abestien bat, Bai, hola... hor distortxo gehiagokin, gitarran, eta, bueno, eta ritmo kaineroago batzukin. Baina, bueno, berez pop.
popa, eta, bueno, erritmo latinoekin ere jolasten dugu pixka bat, batzutan. Eta, bueno, bada, diska nahiko... Berezia, zenbat abesti topatuko ditugu diskan bertan? Diskan 8 ditugu, baina atea berri dugu beste bat, Bai? eta osotara entzungai 9 kanta. Ados. Bai, baina, bueno, diskak 8 ditu. Josoa, horrela? Ongi edo ez? Ezin hobe hori, Bai. ezin hobe. Guaini gurina gotako dipizkat. Gurina nula gaiat, hemen, baitu. Gurina, esnia, venga, igre eman eurra, niola botatzen jungo nauk. Vale. Bueno, eta oso estilo dantzagarria dakazue hori bai, ezta, eh? Bai, Hartze zuete jendia martxan, Hori da ideia. Horiek ideia, ezta? Bai, Kale, gaina zu esatozte... Zuen bezala, no, txaranga eta festa girua, eta gustatzen Oia, zaizue bai. hor erritmoa jartzea, ezta? Badakigu nola doan gaia, orduan. Badakizu eta gustatzen zaizue gainea. Bai. Bai, noski, horregatik egiten. Txikitatik kalean egon gara. Olako musika, bai. Bueno, badago ere, pues hori, balatxoren bat, eta badago beti sartu behar daulakon bat. Dantzagarri bat, hola, pixka... Entzuteko. Maite minduentzako, ez da? Bai. O maite mintzeko, ez da honantzako, ez da? Ondo. Maite mindurik ez dago. Denetari dago. Ondo. Vale, hor gelditzezeken andoni guain juna ere bai esnia pixkanak agotatzen, eta ingo jaunaek gero, oinaztu hemen haut guztiekin. Eta gero, elkartuta dakaunean, hemen txejarri, eta txerki txarraka hauek goxatzen jarri, Vale. eta bagaituk, hemen segatzen zaizkik, tita. Gutxi, ez dakit polikinoan, baina Ua, ezin hobe, lasai, etzio presikan hemen. truko harrapatu diola. Oso ondo, ua. Hemen ingo zutela nik energia pixkat eman, beste laboiek bota, hori izan duen bezala hautzak inaztuko deu, baina bitarten erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Zongi. Eta guain gainea, bakizue, oporrak azten diala, eta kanpoa juten gehala, eta bakizue, esaltzaizun pasa beste lekun batea junda berakua, eta menga pixka ligerito, eta, Bai, ni uste danoi gertatu zaigula, eta ez duna kontatzen, ez zailolako gustatzen kontatzia. Bueno, ingo deuna da, jungo gea honekinea, eta beak emango eskigu aholkuak, olako asko ez gertatzeko. Guazen ikastea. Kaixo Joseba, Andrea naiz, Durangoko honekin zentrutik. Eta gaurkoan ja, oporrak bueltan dakula, hitz egingo dugu bidaiarien beherakoari buruz, eta ikusikuia probiotikoak egoera horretan, ia ze funtzio daukaten. Bidaiariaren beherakoa da, digestioa saldura bat nahiko ohikoa dana, eta normalean agertzen da gure ohiko ingurunetik aldatzen garenean, hau da normalean oporretara joaten garenean. Eta bere ezaugarri nagusia da, beherakoa agertzen dela, eta normalean gertatzen da, egunean 3 bider baino gehiagotan komunera joan bagara, eta hori beherako, edo gorotz likatsuak egiten ditugunean. Horretaz gain egisa da bai, beste sintoma batzuk agertzen diala, sukar harinak, tripako minak, aiziak, eta bestelako sintomatologia batzuk. Orokorrean, arazoa izaten da, kontsumitu dugula elikagai edo dadiriren bat, bakterio edo parasito edo virusen batez kutsatuta dauena, eta egia dan arren kuadroa ez dela oso larria, nahiko harin pasatzen da eta nahiko bizkor, baina nahikoa izan daiteke gure oporretako planak zapusteko. Bidaiariaren beherakoa agertzeko kausa nagusia esan moduan da elikagai edo edari kutsatuak kontsumitzea, hau da bakterio, virus edo parasito bat bertan agertzea. Orduan, aurrera eraman aldun prebentzio neurriak izango dira alde batetik kontuz urakin. Batez be, ura posible bada grifokoa ez edatea eta botillakoa izatea askoz be hobeto, kontuz bereziki izotzaekin, azkenean izotzak batzutan bai ur horrekin egin dagoten dira eta bertan be pasatu aldia virus edo parasito edo bakterioak, eta orduan egokiena izango da ura kontsumituz gero bertakoa egosita edo irakindakoa izatea. Eta, aipatu dugun guzti hori, agina garbitzeko orduan be kontutan hartu behar dugu. Hobeto beti be ur botillako urakin garbitu aginak. Askotan be bidaiatzen dugunean, kaleko postuetan eta horrelako lekuetan, bertako elikagaiak probatzea nahi izaten dugu, eta gomendioa prebentziorako izango zen, elikagai beroak kontsumitzea, oso beroak dauzenak. Azkenean, beroak 1 gradutik aurrera, bakterio asko, 3 gora, gehienaia hiltzen hasten dira. Orduan ja hor, ziurtatu aldu, naizta jatorriz zerbait agertu elko zan, hilda egongo dala. Eta gero be, gure irizpidea kontutan hartu, ikusten badugu postu baten, igual higiene neurriak ez diala egokienak, saiatu beste postu bat aukeratzen, eta, bestela jakin, ze arrisku egon aldan.
Bueno, eta bidaiariaren beherakoari aurre egiteko garrantzitsua izango da gure sistema immunologikoa fuerte egotea eta baita gure mikrobiota. Eta horretarako garrantzitsua izango da probiotikoak kontsumitzea. Azkenean probiotikoak dialako mikroorganismo bizidun batzuk patogenoen aurkako lehia egiten daue eta azkenean sistema immunologikoa modulatu egiten daue. Eta modu horretara lortuko dugu leku gutxiago izten bakterio kaltegarri hauei gure gorputza kolonizatu alizateko. Probiotiko horreik gure gorputzera sartzeko modu ezberdina daku. Alde batetik egongo dira suplementuak, bertan azkenean dauzela bakterio nasketa ezberdinak eta horreik hartu aldogula, edo elikagaien bidez hartu geke. Probiotiko iturri nagusiak edo gehien ezagutzen dugunak askotan dira jogurra edo kefir bezalakoak, baina tempe, miso, txukrut edo gaur egun hainbeste entzuten den konbutxa probiotikoak izango dira, beraz horiek iturri egoki bat dira. Bueno, Joseba, espero dut honekinetik emundun trikimailu honeik oporrak ez zapusteko erabilgarriak izatea eta hurrengor arte. Hau, Andrea, eta mi esker aholkuen gatikan. Egia esan, kalea jute gehan nian da beste herrialdeta eta beste elikadurak eta batzutan, berako etortzen dira, eta egia esan, ondo kudeatu berdia, bestela oporra gaina zapustu iten dira, ez da? Bai, teresgarria. Bueno, urren arte, eta hemen nongo geha zain zuen aholkoak entzuteko ere bai. Agur, Andrea. Bueno, hemen, ikusi zuen bezala, geresik martxan dazkau, pixka gehiago nahi dut, ura pixka tateatzia, pixka karamelizatu, zatik gero nasketan barruan sartzen denuan, da ur gehiekin sartzen badeu, gero, gure opila bertan bera gelditzia, orduan pixka zukaldatzen egia. Eta egin behar deuna da berdina, masikakin hauekin, bale? Eta egin behar dekena dek, zuritu, ezurratea eta laukitxotan, bale? Bale. Eta hemen, ikin behar dekenaek, Andoni, hiri hau botatzen jungo nauk, eta elkartu ingo ju, bale? Beitu, adibidez, emango itena dek hemen, mingain bat edo, bueno, hau xebea, eta pixkanak botatzen jungo aiz. Txeko nire hau. Pixkanak botatzen jungo aiz, bizak, Hemen txortan. Bai, hau haundilloek, pixkat haundillo hartu, eta hau txikilloek, botatzek bat, botatzek bi, eta ja iatzeiken nian sartzen, pixkan hartu, eta ja honea bota, eta gero danan hartuko jo, bale? Hau ire kontu, eta emango jan mingain bat, gero lagunduko jate, baina area bota berdeken nian dana ondo harrapatzeko, bale? Venga, hoi listo, bale? Eta ningotena beste oktxitxo bat atea, eta horiek goxatzen jarri beharatuko. Bueno, badakit, abeski guztik euskaraz abeste dituzuela, ez da? Bai. Danak ikidatzitako dituk? Bai, denak. Abeslariare zendegia eiz? Dena, bai. Iba karrikano, beste norbaitek ere bai laguntzeik abesten? Maitane bizka bat, nik abesten dut, ni naiz abeslaria, eta gero Maitanek eta Berradek, gitarra junak, egiten dituzte koruak. Vale, koruak ere bai. Baina, abeslaria ni naiz, eta abestiak nik komposatzen ditut, Eta euk indituk danak idatzi, letrak ere bai, o letra lagundu indile, o nola moldatzea? Dena. Gero, bai egia da, estudiora joaten garenean, eta, nik egiten dut nire komposaketa, normalean, piano eta hotxa, o... Hau laguntzen joan nago, vale. Eskerrik asko. Piano eta hotxa, eto gitarraekin, o... Dako zerbait, baina gero, guzti hori instrumentatu behar da, gauza guztiekin, orduan, gero estudioan zeo zer moldaketan eta gaude jende gehiago hori lanean. Eta lagundu o mareatu? Biak. Ez baina ideiak bota, ideiak bota, onako txarrak, baina bota, bata bestion hartzetik. Gero, baina egia da, esan behar daukat, gero, normalean, estudioan egiten duguna, nik nahi dudana. Hori bai. Garrantzitsuek, talde aurre jarraitu. Hori uste du bera, Baina eskertzen da, bai, laguntza, eta buru gehiago, bat baino be pentsatze dute. Eta belarri gehiago, bai. Oira, tantzuten eta. Ondo. Eta letrak bai, hori ez dira moldatuko, no? Letra bere zer esan eukikoik eta... Bai, letrak ez dira ukitzen. Nik ukitzen ditut, nik beti letrak joten naiz, estudiora. Eta hor birmoldatu iten dek igual batuta. Beti joten naiz estudiora, eta grabatzen dut, hasierako letraekin. Hau da, eskuz idatzita dagona, eta txoiak ezakizer, kuadernon horrian, eta horrekin grabatzen dut. Beti estudian bertan ere egite ditut aldaketak, hau, ez, oain horrela eta. Eta, grabatuta dagonean,
hor garbira pasatzen du. Horra, ados. Ja, behin-behinekua, ez da? Bai, Osoa, hori da. bota ezaket hau, ona? Bai, Oraindik ni lagunduko, ez. txoini, Bai, a ber, pixka gehiago. Bestela horiko da, agian. Vale, guain betu azak, Pixka gehiago. Vale. Gehiago, ni lagunduko eit. Segi botatzen. Vale, eta guain, ja, beste lau vuelta eman horrei. Guain batzutan iguale, a ber, igual binber genuen pixkat iraz gailutik pasak krumituik ez zueteko. Krumituen bat topatzen bada, ez da okuido ikan. Birringailua sartzen dugu, golpetxo bat emate jo, eta krumitu danak entzizkeu, gelitzen badia, Vale, guain, ingoitenak hau hartu, honeaino bota, ikeldu horbeian, daik horrei jarraitu ematen. Dena, ondo. Hemen, oidek, eske bestian hain txikiagoan, que ez dakak lekua indarra emateko, ez da? Hori da. Hau hemen utziko jau, zatik anera beliko jau moldea botatzeko mingaina ere bai. Hemen bai. Bikain, errezago, ez da? Ondo, gaina naparra izan da, lekua biardek, ez da, Bueno, ondo goaz, ez da? Bueno, kopiatzen. Oso ondo baiaiz, ezin hobe. Bueno, eta, zuek esan dezuen bezala, betiani musikeruak izan zeatela, nondik noa ibilizeate? Nola izan didekire ibilbidea, adibidez, urko? Bueno, pues hori, lehen esan dudan bezala beti nire abestiak egin izan ditut, eta bueno, nik badaukat disko bat aterata, bakarlari bakarkako lan nadakak. Bai, 2019koa. Vale. Eta bueno, hor baditut, pues, nire abestiak, pues, oingoak bezala, baina, bueno, pixkat, pues hori, kantautore moduan pixkat gehiago, luzeagoak, dira... Ire gitarra ire agotzakin, da listo? Gitarra ez, dena, instrumentalizazioa bageneukan, hor, baina, bueno, dena, pues hori, nik eta teknikariak grabatu genituen, eta, bueno, hortxe daude entzun gai ere. Bikain, eta ibiliaiz kantautore bezalare bai holtza-holtza, eta alde batetik bestea, bai. Bai, normalean... Hori bitan banatu zagoain, andoni hor, bale? Orain ja? Bai, hor dazkak erramintak botatzen juteko. Hola trabitzen bai, bai, ondo. Normalean... Zeratuko naiz. Bazkalostetan, eta, bueno, herriko festetan, baina, pues hori, sobremesak, eta, bueno, arratsaldeko emanaldiak, holako zerbait bermutak, batzutan. Eta bai, hor joten nintzen nik gitarra eta hotxa eta listo. Eta hori alde batea utzieko jarraitzen den noiz benkare bai bakarlari lanetan, edo honekin zaude buru belarri? Ja, honekin buru belarri eta bueno, baldin manoa nomaitera zea bakarlari moduan da, mirari bezala, esan nahi dut, gitarrakin eta, baina proiektu honen abestiak abesteko, eta bai, horretan gaude. Eta, Andoni, ire ibilbidea, nondik noa ibiliaiz? Beste taldetan edo ibiliaiz, edo... Ba, ni txikitatik, musikaria izan naiz beti, bai. baina saniaz nintzen kontserbatorioan, eta hola, eta beti Tafaiako txarangan, Malatxo txarangan, ezakit ezagutzen duzuena da ez. Erritmuan beti, erritmuan, ez da, beti giruan. Eta gero joan nintzen Bartzelonara, ikastera 4 urte, eta orkestetan ibili nintzen, eta hola. Ona, orkesta honditan da hola. Bai, musika klasikoa egiten, bai. Vale, hor zemaz lagun zaudete hor? Ba... 70, edo 80. Horranka sartzen behak ia inorrezen teatzen, no? Hainbeste artian, Bueno, ja. Ez da inerreza, Hau izan da! Bueno, perkusionistek bai, Bai, ez da. Sí, eta tromboian ere, bai. Tromboiak bakarrik hiru daude. Bai. Bueno, bakarrik, bai. Triangelua jotzen duenak bakarra dago. Bai. Bueno, hori latzaiz irutzen zaitek, tio, eta nola sinkronia da kasuetan onartzian da, ez da? Bai. Onda. Baina gero itu nintzen Iruñara lan egitera, konservatorioan eta Milagroko musika eskolan ere bai. Mirariko. Hori da. Ale, ondo. Eta gonaiz beste musika eskoletan ere bai. Bueno, lagundu jo gonekin hori guain dana rapatzen da, dana ondo aprotxatuko jo, bale? Metele. Ondo. Eta guain orduan irakasle bezala zaude musika? Bai, Iruñan konservatorioan eta Milagron. Eta superpozik. Aurrekin. Eta zure ogibidea zein da? Musika irakaslea ere. Musika irakaslea ere, bai, Bai, konservatorioa bukatu nuen urtean bertan. Bueno, ja, urrengo ikasturterako ja hasi nintzen Aralar musika eskolan, lekun berrin. Eta hortxe egin dut oain justo 8. kurtsoa. Jope, a tope. Osa, que hortxe gaude. Ondo. Beste lan horretan, ere. Eta aurrak zen moduz. Gogotxu zetostik, asko ikasteie. Bai, bueno, denetari dago. Bai, Denetari dago. A ver.
Kontserbatorioan super ongi. Batzuk oso ongi, beste batzuk... Oso gaizki. Ez hain ongi, baina, bueno. Ez que nahi gertatzen zaiten gaina musika, a ver, kontserbatorioa di joana, dikoa buru belarri hori kastea, nahi dulako, eta bera nahi dulako. Eta bialdu diolako, bale, ba, kasoen bate ongoa. Baina, ikastolan, eskolan gure sasoian gaina, musika beti izan, ostira arratzaldian, ostegun arratzaldian, eskaldo eta gero, gaina, lekuz aldatze zendun, da... Itzakora etortzen ginean, umea ginean. Soinketaren antzeko, ez? Soinketa, doziketa fizikoaren antzeko. Plastika, tal, nola egun berezia dian, egun puntuala, ba... Bai, ostira izan ditut aurten... Bai, karo, hainbeste ikasle, eta ostiraetan, eta nituen, bueno, izan ditut 6 ikasle ostira larratxaldetan, eta hori haientzat suposatzen dut izango. Jaialdi bat bezala, ez da? Osa, gustora, nahitzen da, gustora datoz, baina, bueno. Aztelenian aurrenen orduan eta nahi nuna izango ere ez. Ez, baina, agian asteazken batean, erdibidean. Haientzat, baina, bueno. Egin beharrekoak. Beitu hau nola didian lehortzen, eta hau da puntxua, ez deu nahi ez deseitia eta geho pure batiteko gelditzia, Beitu nola didian lehortzen, eta ja hola iran lehortuta daudela, utziko ditu hemen pixkat epeltzen, geho pilan barruan sartzeko. Eta hemen hauekin ebai, bueno, hau pixka gehiago zukaldatu behar ditugu, eta ingo deuna da bitarten beste reportai bat ikustea jungo gea, bale? Eta noa jungo gea, erandioa, handao Ibon Larrinaga, gure zai, beti ariketa eakusteko prest, eta gaur aulki batekin helduentzako ariketak eakustiko izkigu. Helduentzako eta guetzako ere balekuak, Oazen ikastea. Haupa Joseba, Ibon Larrinaga naiz, Erandioko Pura Vida zentrotik, eta gaurkoan nagusientzako eguneroko ariketa batzuk erakutsiko dizkizuet. Gaurkoen nagusiek etxean egin ditzazketen ariketa batzuk erakutsiko ditut. Behar izango dugun material bakarra, aulki bat izango da. Nire kasuan, banku bat. Engo egun lehenengo ariketan, aldakaren mugikortasuna edo flexioa landuko dugu. Eta, eserita, belauna altxatuko gora, bularra antza tiratzen. Bata eta bestea. Bata eta bestea, zuzen mantentzen bizkarra. Bizkarra zuzen mantentzen, aurrera joan barik, hemen, belauna gora, eta bestea. Egunero egin daiteken ariketa bat da, eta gure aldakaren flexioa eta mugikortasuna emango diguna. Eta ariketa honen progresioa edo variantea izango litzateke zutituta. Pagoaz gora, pareta bat beharko bagenu oreka mantentzeko jarriko ginateke pareta baten ondoan, eta ingo mugimendu bera, belaunak gurarrera eramatearena, baina sotituta. Zehatu behar gara, zuzen mantentzen bizkarra, fuerte jarten tripa, eta gora, belauna bularrera, batekin, eta bestearekin. Bigarren ariketa honetan, askotan ikusi dugun, squat edo sentadilla izango litzateke, baina oraingoan aulki bat erabilita. Horrek emango dugu segurtasuna jaisterako orduan eta posizioa errestuko dugu. Bale, lehenengoa izango litzateke esertzen. Eseri eta inpultso handia inbarik hankak erabiliz altzatu. Eseri, bizkarra zuzen eramanda eta indar asko hainbarik altzatu. Altzatzerakoan, pelbisa luzatuko dugu, baina belaunak blokeatu barik. Jaitzi, eta igo luzatu pelbisa, belauna blokeatu barik. Jaitzi, bizkarra zuzen eramanda, eta hanketatik indarra eginez, eta ez impultsotik gora. Bigarren variantea edo progresioa, aulkia ikutzen, baina ez esertzen izango litzateke. Orduan, oraingoan posizioa mantendu beharko genuke, tripa fuerte, bizkarra zuzen, eta joan ikutzera eta igotzera. Ikutzera eta igotzera. Lehen bezala, pelbisa luzatzen, baina belaunak blokeatu barik.
10 errepikapenekin nahikoa izango litzateke. Eta 3. ariketa honetan, beste batzuetan ikusi dugun push-up edo flexioa egingo dugu. Lehenengo nivela paretaren aurka izango litzateke. Besoak sorbalda baina purba gehiago zabaldu eta ukondoak flexionatuko genituzke. Gero eta horizontalago, gero eta zailago. Agustia egin behar dugu bizkarra zuzen mantentzen, bale? Lumbareak kurbatu barik. Jarri behar dugu fuerte pelbisa, tripa fuerte jarri be, eta alineatuta jeitzi eta igo. Hartuko dut arnasa jeisterakoan eta botako dut igotzerakoan. Indarra egiten dudan momentua dela. Hartu, bota. Hartu, bota. Eta honen bigarren variantea edo sasoi hobean dauden pertsonetxan aginduko dugun ariketa, lehen erabili dugun aulkian izango litzateke. Jarriko ditugu besoak paretan izan beharrean aulkian, luzatu hankak, lehen bezala tripa fuerte eta bizkarra zuzen jan behar da, eta aulkia bularrera edo bularra aulkira bidaliko dugu. Bueno, Joseba, hau da, nagusiek egunero etxean egin ditzazketen ariketa batzuk. Gehiago, nahi izan ez gero, agian gimnasiora joan beharko litzateke. Eta Erandioko Pura Vida entrenamendu zentrutik espero duzu laizter ikustea. Agur! Oi, ama, egarra gelditu dira frutu hauek. Ibon, eskerrik asko, eta egia esan, ikasi du, baina gero inin berdi ariketak, Bai. Ez du bale bakarri ikastia, eta gero bakarri pastela gatia, bale? Egunero. Bueno, bikote, emango izuetena da bakoitza izardezka bat, ikusi zuen nola gelditu den. Hauek kontuz berua daude, bale? Esai erre, Vale. Bi emango izuet, eta gualko genuen elkartu, bileta bota, eta orduan mix bat izango zen, baina gaurrengo deuna da batekua eta bestian. Vale? Hemen lagatzi izuet horrela ze. Venga, primera. Eta justu esate lasai botatzen, igual aurrenengoak botatzen zuenian, txak, pixka barroa sartu. Vale? Vale. Tak, porque gero urrengoak geldituko, gainen, bestela gainen dana tapatuta geldituko. Vale. Venga, honea eta borrea. Zuen kontu, hemen jarri, gertu, komodo jarri, txuguniteko lana, vale? Eta nik jungo naiz kafetxo berezi hau prestatzen. Alde batetik inberdula da, ura, egosi, kafia iteko, eta gero beste aldetik, esan dizuten bezala, estilla gorringokin arrotu inbiar deu. Bikote, esan dezue, San Ferminetan ibiliko zeatera a tope, ezta? Bai. Gune asko daude San Ferminetan, nun ze aski? Kompainia plazan. Kompainia plazan, Bai, vale. Kompainia plazan, ustaiak amaika. Ustaiak amaikian, vale, ostiralian. Egia esan, bai, egun asko dira, eta gero jakin Bai, egunetan, ez da? Claro. Ostiala amaika, hor ja ambientia, ongo gor, ez da? Ostiala amaika, eta Ostirala mabi izango da izanez, egun bai. jendetsuenak, ez da? Bai. Ba, behar bada, bai, beti, hori, asteburuan... Kanpoko jende asko. Nabaritzen da pila bat. Zuentzako espeziala izango, que bai, zuen hiriburuan, bueno, ita faiatako aiz, baina hi bertako aiz, ez da? Bai, oso, a ber, emozioa sortzen du, baina nietzat ere da, etxean jotzea, orduan, Ja. bueno, hainbeste urte jotzen San Ferminetan, eta txarangarekin, trikitinsekin, eta orduan, bueno, osea... Beste egunear bat, bakizue... Oso berezia izango da guretzat, ze, karo, proiektu honekin, pues, eta etxean jotzea... Ja, mirarekin aurrenengo aldila da joko zuela. Hori da. Ados. Orduan, Bueno, pues. eta mirari, gehon nundik noa ebilikoa, zer bira dakazu, zer dakazu elotuta, udara ontako. Bueno, baditugu nahikotxo, bueno, ez ditugu guztiak esango, joango gara sare sozialetan, eta... Vale, sare sozialetan nola zaudete, mirari... Mirari.ofiziala. Mirari.ofiziala, Bai, vale. Instagram, TikTok, eta... Claro, eta hor fungo zeate, ja txintxilikatzen, undik noa ebiliko zeaten. Hori da. Guain hanka esartzeko, zera, dikan azenengo orduan bere kambio txiki batzuk egoten dira, ez da? Bai, bueno, eta kontzertuak gehitzen, eta, bueno, joten gara dena Baina baten badakazu elotuta, adibidez, amaika eta gero urrengoan unda. Amaika eta gero, bueno, gero egin behar dugu gauza bat oso berezia, bai, ez dela bai. Mirarin kontzertu bat. Gero, San Ferminak eta gero, egin behar dugu gauza berezi bat. Bai. Ez dela Mirarin kontzertu normal bat. Da, bueno, Urmuga, proiektuan Inkarnatus Orkestra ez? Bai.
Horiek egite dituzte, mendietan eta kontzertuak da kordetako orkestra bat. Eta normalean joten dira, artista desberdinak. Talde askoren abesliariak. Bai, talde asko eta haien abestiak jotzera, eta orkestra berezi horrekin. Eta mendian, larretan, ala. Mendian, bai. Mendian. Eta hori izango da, joango gara... Superpolita da, Eta ez da bafle ikan da olako ikan, ez da? Bai. Jartze dituzte. Sonorizatzen da guztia. Ja, horretan joango naiz ni abestera, eta gero... suposatzen dut, etorriko direla ere. Bate lagunduko ikaz, Aizeak, Andonita Ikerrek zerbait joko dute. Orduan, hori izango da, 18 eta 19. Eta non da? Uztailak 18 eta 19. Altzo eta Aralarren. Eta hori oso polita izango da, eta berezia. Eta gero mirarikin normala, urrengo izango da, Puiun, 25. Uztailako 25. Ona. Baina harrera, ona, ez da, talde berri bat izateko, ze ondo, ez da, alde batetik bestea iriko zatela horrela, ez da? Bai, eta, gaina, jendeari, nabaritzen da, jendeak gustoko duela, bai, zuzenekotan eta nabaritzen ari gara gutxienez, momentura arte. Jendea badazkila bestiak eta gabeste ditula eta... Gutxinaka. Airea ikasten. Ez, baina hori da garrantzitsua, esan nahi dut. Abestiak ez diakin arren, guk ikustea jendeak abestiak ez dakizkila, baina gustora dagola eta dantzatzen eta horre... Komentuz balio zaigu horrekin. Hombre, ala, bihar du, gaina gutxikin konformatu bihar dira, gehiakin pentsatzen badeu, geho etortzen bada gehiago, beto. Horreatik izaten dut, hori guretzat dela ja, increíble. Orduan, sorretan gaude, gutxinaka, eta gelditu gabe, eta pozik, eta... Eta zein izan da guain arteko kontzertuko la berezien eman dezuena? Ez dakit, Hombre, bereziena agian, Iruñan eman genuen kanaiaretoan, bereziena esan nahi dut, aurkezpena zelako, guretzat... Durangokoa ere oso ongi egon zen, ze Durangon, azokan, egin genuen aurkezpena, eta hor ez genekien aterako zen ala ez kontzertua. Azkenean atera zen, eta hor izan zen lehenengo puestan ez dena hor nahiko urduriak, ezakizer, motza izan zen, 25 minutukoa, eta hori nahiko berezi izan zen. Gaina jende aditu, eta algun oso berezia, musikero asko, eta bete zen, sala, orduan, baina adibidez, Lizarran eta Tafaian ere supergustora, egon ginen, txosna batean. Bai, txosnetan baita ere, Lizarran Tafaian. Eta idea hor da eta adibidez... Duela 3 aste, Basaurin ere bai. Bai, egin dugun azkenekoa. Basaurin, izan zen. Sunerekin batera, ginela, eta hor... Eta idea hori da, zer da idea? Adibidezen txarangak eta bezala ere bai kaletik handa jotzeko animatzen zate, o zuena holtza baten gainean da, ez hori bai, pianua bateko eta ikustorio, zuena holtza baten da, ez da? Txarangaetan ere jarraitzen dugu. Jarraitzen duzu, aparte. Bai, jarraitzen dugu. Gaina, San Ferminetan egongo gara bakoitzak bere txarangarekin. Eta gero 11an, Mirarin kontzertuan, noski. Etxeate, aspertzen zuek, Katxila amar, gehiagi batzutan, Gehiagi. Neurri jartu behar, no? Neurri jartu behar. Adin honekin egin daiteke. Eurra, eta goxatu, ez da? Gero ez dakigu, nola... Zeitxura zikateken pasteloiek. Ai, ama, eta hori guendikan labian ez ditugula sartu. Bueno, nik hau sartuko guantxe, bertan. Hiru digu sukaldariak eurko. Bai. Apa. Nik onduen lan gehiago, ondean botatzeko, baina bueno. A ver, hau pizkatateako itorrela. Eta azkarrago. Errexiago ibiltzeko. Bat hemen. Eskeitze egiten eta... Listo, ala, horrekin. Bueno, utxe gora bera. Ezin hobe, Ezin hobe. Musikeroak izateko, buah. Horreiko mi, Bai. Ondo. Pues hau ongi egiten badugu... Imaginatu musika. Ondo. Bueno, nik hemen kafea indete bai, Urazion irekitzeko prest, eta indetena kanporatera, eta kanpoan bota kafea. Hori infusionatzen nahi da. Beste alde ikusi zuen bezala hemen gorringo jarritu eta estilakin arrotuta daude. Eta hemen inbiar deuna da, hau garbitzea bota. Eta errikitan gaude, zatik abestu behar dezu, zerbait, ez da? Bai. Zea abestuko zue, a ber. Zea kasue pentsatuta. Bueno, bai, abestuko dugu diskan dagoen abesti bat. Abestutako bat, zenbagarrena. Ez berriena.
zenbagarrena, diskan, pusarrapatu nauzu. Ja, bai, Laugarrena. Ekarri zugu oparitxo bat, orduan hor ikusiko duzu. Diska karri aldezue. Bai, noski. Ondozio gori, guztiezetek eskutzik zetortzion, jendia. Eta, bueno, diska, guztiezetek ekartzea, baina instrumentuak entortzi zaten nien jagora etortzen hau. Bai, gustatzen zaiteka, hombre, ekizton giroa, gartze zuen hemen. Nantatuko pixka. Pixka bai. Eta zesan behar nizuen, kantu hau zertar zijoak, ose... Bueno, kantu hau, maitasunari buruz. Nahiko presente dago maitasuna diska honetan, denetari dago. Hau nahiko berezia da, hau izan zen diskarako azkena konposatu nuena. Orduan... Ze izan dikide azkenengo nobia o horrenengoa? Azkenengoa. Bueno, denetarik sartzen da diska batean, Daneako balillo. Bai, gauzako. Bueno, irrikitan gaude. Hartu instrumentuak, ingo deuna da, zue telebistan magia egiten deula, eta hue preste oteako, nik oiek labetik ateako dituk, eta hemen kafetxua egiten jarriko naiz. Ez dakin nondik hasi, ametxetan nagoela pintxatzen dut oraindik. Batzutan ezin sinetxi, baina benetakoa den hasiera, eman diogu ipuinoni, ikustean urduri, taldi bere alasai, egotean sua pizten da gure gorputzetan, besarkadek da hain bereziak diren musuek harrapatu naute ta ez dut ies egin nahi. Itxaso koloreko begi hoietan aizea izan nahi dut malko eta irri bakoitzean, zure zuruaitza eusten duen sustraia, zure musikan izkia, akorde guztiak zure melodietan. Paritzen dizkidazun irri farroiek, gezurrik esaten ez duten begiraden konplize. Ipuina maigabe honen seinale, aldioro otzikarak dizkidazu eragiten, ta berriz ikustean urduri, taldi bere alasai, egotean sua pizten da gure gorputzetan, besarkadek da hain bereziak diren musuek harrapatu naute. Ta ez dut ies egin nahi, txaso doloreko begi hoietan. Aizea izan nahi dut, malko eta irri bakoitzean, zure zuaitza eusten duen sustraia, zure musikan izkia, akorde guztiak. Txaso koloreko begi hoietan, aizea izan nahi dut, malko eta irri bakoitzean, zure zuaitza eusten duen sustraia, zure musikan izkia, akorde guztiak, zure melodietan. Ona! Hoi da hoi, girua garri berdezuela, mirari taldeak bastar guztitan, Bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eta zuri, eta badugu opaitxo bat. Andoni, eharra. Azteko amaikian ostiralian San Ferminetan ja hor. Oida, eta egunerako hau ikasita eta oso denbora gutxoko. Vale. Eskerrik asko nauzi. Eta, bueno. Kamiseta alta guzti, areagunak, Edo ondartzako. Ondartzako, baita ere, Hau mentxe utziko ju, baita ere. Hau kotxean eramango jat, bai. Area junbernauk, abestin bata ja buruan sartuta. Eta lagunak, aurtengo denboraldiko azkenengo saioan eontzeate. Eskertu nahi diot, ikusten eotean jende guztiai, eskerrik asko horreoteatikan. Iraian berriro hemen egongo gea, eta uda ona pasa. Eta ez pasa, goxatu, alde zuen neurrian, alde zuenakin, eta
musio handi bat. Eta zuei, girua jarri, Girua jarri, iraian energiakin bueltatu bergatalanea, bale? Bai, Bueno, agur lagunak.